Ongi etorriak Learo futbol taldera. Ze txerrikeria da hau. Zizango daba, nesken aldakela? Ez da gurberorik. Besterik etzuen falta txerritok jonek. Zer egiten duzu hemen? Aldatu. Hau gure aldagela da. Amets, ez dago ondo neskek guk baino baldintza okerragoak edukitzea. Non daude gure gauzak? Zuek egon barzen nuketen tokian. Kale gorrian. Jon, lasai. Zuk esan nahi duzu, kapitaina? Pentsatuet, agian beren aldagela konpondezak ezula. Badakit gertatzen den hemen. Maite minduta zaude baten batekin. Harrapatu ginen zu. Eskak, hemen duzue, zuen entrenatzailea. Zuk entrenatuko gaituzu? Zuetako zeinek izan nahi du kapitaina. Nik, Pitzatuta dago. Denak ados daude kapitaina zu izateko. Ni? nire eskutuan ibilizarete izpijokoan. Zini egiten dizut nik ez nekiela ezer. Txuge gorri bat zera. Zer da, kapitainak nahi duna. Mutilak bezala entrenatzea. Baloiari bostok eman, taparura. Ez teu inoiz lortuko ariketa alu hori egitea. Horregatik behar zaitut. Ni? Nik bakarrik ezin dut. Zure indarra behar dut. Animolat! Ez du animorik behar. Ostia txarra behar du. Jaurti behin goz, friki ergela. Gaizki egitekotan lehen mailen onena. Zein duzu gustukoa. Hori. Nora! Zuan erekin tratutan zabiltza. Jode, neskek ez antzen bate aspiro. Nik ez ditut neska horiek entrenatuko. Nun geratzen da nire entrenatzaile prestigioa. Badakizu aspaldi galdu zen duela. Nik bakarrik eman izun aukera gertatu zena gertatuta gero. Eta merkeatea zitzaizun. Eta hau? Ui? Zer egiten duzu hemen? Kaka, ikusi egin gaitu. Alda dela nola gelditu den ikusten ari ginen. Ja? Ze guai? Konpondu egin dute, primeran gelditu da. Bai, egia esan eri asko gustatu zait. Baina ze esaten nahi naiz. Zoriona, kapitaina. Azkena lortu duzu. Itzer sentituko zara, ezta? Kaka bezala sentitzen naiz. Ametxik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametsa dena. Arazoak gainditzeko ez da regaterik, alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, haragia baino gehiago gara. Lauen geruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du zer eginik irabazi arte. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Leire, ez dakit nola gertatu zen. Baina Jon eta nik musukatu egin ginen. Nik eruen nahi. Kakazarra? Enuen nahi. Jode. Hanka sartuet barren eraino. Arene, Zer! Barkatu. Esan. manuala, gaur berandu etorriko naiz. Ja, ez esan. Lan asko daukazu, ezta? Bai. Baina nahi batzu bihar lehenago irtengo naiz eta zinea jungo geha elkarrekin. Ez dakago gorik, eskerrik asko. Bueno, iritzia aldatzen batzu esan. Ados? Venga, agur. Entrenoko poltsa prestatzera noa. Muitu 5 minututan aterako gerala, bale? Zergatik ez dezu joan nahi zinea itxarekin? Izugarri gustatzen zaizuta. Nago moreko. Zer duzu? Amagatik da. Zugatzen zara beraz. Jakina. Emakume maitagarria zen. Gogoan dut herri etorri zen lehen aldia. Arrina mendia eraman nuen. Eta izugarri gustatu zizaion.
etortzen bakoitzea ara joaten ginen. Eramango nazuni? Bai, egunen batean, bai. Gaur arratsaldean. Gaur. Euria eman dute, ez dakit? Mesedez. Ai, bale, konforme, joango gea. Gerrik asko. Ai... Oso isilik zaude. Zu ere, bai? Esan egin behar dut edo lertu egingo naiz. Muxu mandiot mutil bati. Ta? Jo, neska daukala. Bueno, berea da arazoa. Ja, baina neska nire laguna da. Leire. Orduan zurea da arazoa. Bai, lagun zital bat naiz. Esan egin beharko nioke ez? Zergatik? Ez dakit, gaizki sentitzen naiz. Hori zugatik egingo zenuke, ez beragatik. Lagun kaskarraz gain egoista zikin bat naiz. Batzuetan hobe da gauzak isiltzea, beste iminik ez egiteko. Noiztik da izpazarra? Denboraldia astear dago, eta ez dute zerk distraitzerik nahi. Ez kezkatu aita. Oso zentratuta nago. No importa dio zure ekipo txatxuak. Eta zu nor uste duzu zarela? Messi? 3. regionalean zaudeteta. Bueno, ez hasi. Zure neba urten kategoria zio daiteke, eta hori da importanteena. Ondo iruditzen zain neska bat gustatzea. Baina futbola da lehenengo. Neska bat gustatzen zaizu? Ta zuri zer? Zure laguna da, Nora. Zer? Pixa irtengo zait. Bajai daukazu, majo. Zerbait kontatu, takatu egingo zaitut entzun. Nire neba zuregatik dago. Niri 5, zure neba eta dena. Zer duzu? Nire ama norbaitekin dabil. Ez da izango. Apa? Nora raiatuta dago berama norbaitekin dabilelako. Osondo? Osondo ez. Akatu egingo dut kabroi hori. Nire aitari ez diotokiak entzen, ez da San Kristok ere. Baina seguru zaude? Super seguru. Amak egunak daramatza irribarren lerdo horrekin. Watxapetik begirik altxatu gabe. Nera be puta baten moduan. Horrek ez du zer esan nahi. Gaur goizean topatu dut delituaren froga bere gelako gau mailan. Kargadore bat? Usteron kondoi kaxa bat atera behartzen nuela. Gero nire ez astakilloa. Kargadore hau iPhone batena da, eta gure mobilak merke-merkeak dira. iPhone, baina kargadorea kaka eginda dago. Infraganti harrapatuko ditut. Amari entzun dio telefonoz esaten kabroi horri, gaur ratxaldean etxera etortzeko. Nola, tia, nik ez dut ikusten. Zuk beroan arrisku handia duzu, tia. Lagun modura esaten dizut. Arene, ez da ideia hona, ez da? Ze? Ama kulerotan harrapatu nahi duela. Nik badakit zer egin behar dudan. Kaka, unea dator. Ezinet. Ondo zaude? Bai. Ondo izorratuta. Jone kontatu dit. Ostra. Aldagelan zer gertatu zen. Ostra. Esan egin behar nizun. Baina bazenekien? Zerta zarraioari da. Bazenekien ezkutuan ibili zirela konponketak egiten guri sorpresa mateko. Arene atzera. Bueno, susmoren bat baneukan. Nik ez neukan arrastorik ere. Bueno, orain bakarrik falta zaigu, larrak itza bete eta gu entrenatzea. Ja, bai. Seguro ondo zaudela? Aurpegi txarra dukazu. Traidore ustelaren aurpegia da. Ez, lasai. Ondo nago. Ados, egongo gara. Suge gorri batzea, Arene.
Jode, goma puskatu zait. Tori, zuretzat. Bauzkat gehiago. Eskerrik asko, Leire. Zer merezizuk neri hitz egiterik ere. Armaiteke, Aurrera! baina ikusteko moduan zaudete. Kulerotan. Txantza dela! Ja, berehala kenduko dizuet bromarako gogoa. Larun bat honetan izango zuen lehenengo partida. Zer? Ja? Lasai. Ez da nire errua, aurre denboralde egiteko denboraik ez izana. Baina azkarregi da. Ezin dugu atzeratu? Claro. Printzesak prestegon arte atzera ezakegu. Aste bete ondo legoke. Edo hilebete, igual hobeto, ez da? Hori baiezkoa izan da? Zeri hartuko duela dirudi? 3 minutu berandu zatozte. Berriz hau gertatzen bada, flexioak egiten jarriko zaituzte eskuetan babak aterarte. Ulertu da? Gozamena da entzute, alarra. Ahotik ateratzen zaizun guztia, poesia hutza. Zeri begira zaudete. Hasi berotzen. Zer dau? Etxabitzatela eskolako patioan txingoka! Venga! Zer ez aizaudete! Mutu ipurdioi! Segi! Segi atzageratu gabe! Askatu baloia, Leire! Pasa baloioi! Leire, pasa baloioi! Ez duzu entzuten! Gurra zaude! Biok, honea. Zer gertatzen da? Elkar ulertu behar duzue. Batak beste antzeman, intzikin beharrik izan gabe. Bata bestearen gan konfiantza izan. Bestela hobe duzu etxean geratu. Ulertu da? Venga ba, egurra! Leire, askatu baloia! Pasa baloia ja! Leire! Pakete! Ze moduz? Gaizki, desastre. Aurrelari hon bat falta zaigu. Txikitu ingo gaituzte. Banengoen ni. Atzan jokatu beharko dugu partida. Zakuka gol jasuna ezpadugu behintzat. Lasai, Larra. Nesken futbola bestik ez da. Bai, egia. Ez dakik kezkature zergatik egiten nahi zen. Hemen da, Lili. Hona etortzen zinen amarekin. Bai. Zuaitz honen ondoan esertzen ginen. Eta orduak pasatzen genituen hementxe seita lasai asko. Eta zertaz hitz egiten zenuten. Eo zertaz, zure amozo iztuna zen. Horretan, haren alde ateazea. Eta oso atsegina. Sekula ez dut ulertu, nola meitemindu zen zure aita bezalako soso batekin. Hala, barre egin dezu, Lili. Kontako jazu zer duzun? Amaztuko dugun beldurra daukat. Hori ez da gertauko. Uste dut aitak egin duela. Seguro ez ez. Ni ien ez goatzen zer peri zeukan. Eta berarekin nituen oroitzapen pilo bat, aztu egin zaizkit. Hala, Lili. Gauza bat ingo dio. Ona etorriko gea gogoratzea. Zuk nahi duzun guztietan. Ados? Bai? Bai. Ba, orain guazen etxea, berandutu baino lehen. Laundu altxatzen. Ai, Zer duzu aitona? Lasai. Adinak ez du barkatzen, lasai. Non duzu min? Hemen, gerrian. Zertan eitzea? Ambulantzia bat deitzen. Edo hobe, helikoptero medikalizatu bat. Ez da pentsaure. Kuadrilla jakiten badu menditik kamilan jetxin hautela, bertsoak atako izki, ez. Seguru. Bai, bi arrasko zobete hongo naiz, lasai. Heldu niri, nik lagunduko izu. Bai. Makulu ederra, topatu dut horra, tio. Azen. Kito gaurkoz.
Hartu nire poltsa. Zuzenean etxera noa. Zer nahi duzu? Zurekin hitz egin. Zertaz. Oiuez eta irainez. Ez dut uste motibatzeko modu honena denik. Mutilen tratu bera ematen dizuet. Zuk ala eskatu zenidan, ezta? Hombre, ja, baina horrela jendea blokeatzea besteik ez duzu lortzen. Ba, mutilekin funtzionatzen du. Zuk uste, aurreko denboraldian 3 partidu bakarrik irabazi zenituzten. Bueno, vale. Entrenatzailea ni naiz. Da barrabiletan jartzen zaidan bezala entrenatuko dut. Besteik? Ze kristo egiten duzu hemen. Eta nola sartu zara? Nere giltzarekin. Ta nor dago? Zer dure izu zuri? Kontuan izanik nere alaba hemen bizi dela. Zaitez pasa. Kontuz gero. Bueno, nik bakarrik utziko zaituztet. Bihar egon hogea. Urte askoan. Errespetu honeko abilatu duzu behintzat. Zertara etorri zara? Nora ikustera. Orain gogoratzen zara noraz. Hilabetan ez duz ikusita. Oso okupatutago naizelako. Okupatuta? Zertan? Langabezian zaudeta. Hene. Zer egiten duzu hemen engoiz? Aita? Zu zara? Noski, hainbeste aldatu naiz, ez ezagutzeko, Ez zintudan espero eta horregatik. Zertan ari zarete? Zu ikustera torre naiz. Pitzala tafaldu nahi duzu, sarrarekin, Noski, dutxatuta bagoaz. Ama, zu bazatoz, ezta? Ados. Primeran? Argi gera da bila beragatik nuala. Eskero lekoa izan barzenuke. Niri esker, ez zaitu bestarekin harrapatu. Zuri esker? Txintik eres norari edo barrabilak moztuko dizkizut. Aio. Nuntzaunden? Jonekin hitz egiten. Kaka. Orainik ezin dut sinetxi. Utzi egin nau. Ze? Ez dut ulertzen. Primeran geunden. Ta ze esan dizu? Ba, asko maiten hauela, baina... lagun modura. Nik uste dut aitzakia bat dela. Eta beste zerbait dagoela. Esan egin behar diot. Leirenik? Lasai, ez daukazu zer esan barrik. Lagun batekin ustu barra neukan. Besterik ez. Lagun txar batekin. Gabon. Gabon. Lili eta Aitona? Ez dakit? Joe, eta norak dio bera amak nerabe bat ematen duela. Beti mobila eskuan. Ba, nera eta... Ba, berandu da. Hemen behar zuten. Hor datoz? Aitona? Aita, baina zer gertatu zaizu? Arrina, igo geatan, han eman ditolako punta bakerrian. Ai, ama. Ja nola kurritu zaizu ara igotzea? Nik eskatu diot. Zergatik jo naizen umendia? Amaz gogoratzeko. Aztuko dugun beldurra daukat. Lili, hori ezinezkoa da. Ama etzaigu inoiz aztuko. Zeatik diozu hori? Ez dagolako bere argazkirik etxean. Eta ez duzute beraz inoiz hitz egiten.
Zuek badituzu horretxapenak. Baina bera oso txikia zen, zea hori gertatu zenean. Kontua da, oaindik min ematen didala Mireia zitzegiteak. Zuri itzegiteak, eta Liliri ez egiteak. Egunon, zertan ari zara? Pantumaka prestatzen ari naiz. Amak egiten zuen bezala. Ta hori? Opari bat. Amarena zen, baina txikitan hainbeste gustatzen zitzaidan, negarrez hasten nintzela ez bazidan uzten. Eta azkenean eman egin zidan. Baina orduan zurea da? Eutxi, ez egin negar. Beragatik bada ere. Bueno, horregatik egin dezaket nahi dudana berarekin. Eta gozaldu, berandu iritsiko gereala instira. Ez dio gaita ditxarango? Aita ez dago, goizkunda irratira. Ja, azken aldian lan asko dauka. Ez da izorratzagatik, baina hogi hau pixkat erreta dago. Amak horrela egiten zuen. Goizero irratia pizte zuen, eta bere gustoko abesti bajartzen bazuten kantuan eta dantzan haste zen. Eta beste guztia, ahaztu egite zitzaion. Marra, goizetik. Aitona, atzo baino kerro zaude. Baina zergatik itzalduzu musika. Gerriko mina besteik ez da. Areren joan nigabe, Aitona zaintzen geldituko naiz. Ez da pentsaure. Aitona, ondo zaude benetan? Primeran. Lasai, hala, segi eskola. Venga, segi. Ugi hau erreta da. Jon, zergatik apurtu ezu Leirerekin? Neska aparta da. Badakit, Orduan, zergatik utzi ezu? zuregatik. Ze? Uste dut aukera bat eman behar diogula elkarri. Ta ze pentsatu behar du jendeak? Eta Leirek? Badakit oso askar dela Leirerena eta gero. Baina bostaxola dit jendea zer pentsatzen duen. Zu zer pentsatzen duzuen inporta dit. Oaintxe bertan zuri nago. Oso erreza da. Zu gustoko nauzu, edo ez. Nora ikusi duzu? Ezkatuta nauka. Ez du bizi arrastorik eman. Eta amaren maitale akatu badu? Oso estapotroa da, badakizu. Hor dago. Harrapatu zenuen ama beste batekin? Bai, eta hirurok pizza faltzera atera ginen. Ai, gaixo. Oraindik xokean dago. Ez tuntuna, bestea nire aita zen. Zer diozu? Amak rollo aitarekin daukala. Seguru beste aukera bat emango diola. Ze guai. Orduan kargadorea berea zen? Ez, amak esan zidan elektrizistak utzi zuela. Konponketa batzuk egitera etorri zenean. Zuek iPhonea daukazue, bestela bota egingo dut. Ba, nik ez, baina nire aitakoa dauka. Bat hori. Igualik ere aukera bat eman beharko nioke zure nebari. Ergel horri? Zin duzu ikusi ere ginta. Ez pentsa, ezken aldian jatorrago dabil. Aitarenak buruan astu dizu. Baina total, Peio, sentitzen dut atzokoa. Flipatu ingo zenuen nire exagertu zenean. Pizka bat egia zen. Mobia izan zenun berarekin nire ruz? Ja, nahi duan egin dezaket. Urte bete dara magu bananduta. Bai, baina gogorra izango da berarentzat etxean beste batekin harrapatzea. Gogorra dena da, 20 urteko batekin adarrak jartzen dizkizula jakitea. Ah, barkatu, enekin. Lasai, aspaldi gaindituta daukat. Nor da? Emaztea. Oso ederra. Bai, Lilik esaten du bera eta zazten ari garela eta pieza bat egitatzen ari naiz bere argazki eta bideoekin. Oso detaile polita. Mendizalea zen? Bai, ni ere bai. Bueno, biok ginen kirolariak. Badelean jokatzen genuen, elkarrekin korrika itera irten, yoga. Entzun da bakarrik nekatu egiten naiz. Egia esan ez dakit nundik ateatzen genuen denbora hori guztia egiteko.
Eta gainea, jazz kontzertu guztitara jute ginen. Oso antzekoak zineten. Bai, gauza berak genitun gustuko. Kafea ekarriko dut. Nola zaude? Orain dela 10 minutu bezain ondo, kuadrillarekin karajilu bat hartzen. Ordu hartu dizut medikuarentzat. Zer? Googleen begiratu dut eta alboko minori giltzurrunetako hutsegite bat izan daiteke. Begiratu behar da. Lili, arretako mina da. Arratsaldean argituko dugu hori. Nik launduko dizut. Eon, Lili. Ni joango naiz medikoarenera. Baina bakarrik, ez dauzkat 10 urte. Hitzematen didazu? Bai, hitzematen dizut, agur. Agur. Biloba, tematuta dago medikoarenera eramateko, baina ni ez noa, ez da, erutzuta ere. Gainera, gaur mus partida daukat arratsaldean. Aitona, ez duzu moztu, entzuten ari naiz. Trasten badarikatu. Zurekin joango naiz. Berdin zain nola jartzen zaren. Norekin zen hau. Venga, tira! Zeren zaudete, Lo altzaudete, segi! Kitio, jasoko no puta hauek. Jarteketa batzuk ingo ditugu. Ze, torriko zea gero txea? Ala leirekin gehatu zea. Ez nago erarekin. Utzi egin dugu. Banekin ez dizula irango. Amaratu izan daitekena, sokan gaizki. Bona, a ber, utzi berriketak, da jarri zuen tokitan. Gorka, ea zer egiten diazu. Bai, mister. Zen puta mierda izan da hoi! Arkatu. Hara, urrungoa sartzen badizue barrabila moztu eta langan zintzeli jarriko izkizut non kolokatu ikasteko. Ulertu da. Bai. Hortxe, bi potrokin. Amets? Zure neska ditu dizu. Ez da nire neska. Baina nahiko zenuke. Zer nahi duzu? Arratsaldean libre nago. Da niri zer? Hei, zarri txulo puta nirekin, Badakitetan egatiko latua zaudela. Ez sinistu esaten dizuten guztia. Ez egin kasurik. Zuregatik dagoera bat. Tira, ez izan lotxatia. Ba, boa. Bueno, zer? Geldituko gara, ala zer? Ezin dut. Lagun batekin gelditu naiz. Nahiago duzu nirekin gelditzea, neska batekin baino? Baina zure ze kristo gertatzen zaizu. Zui arraroa, tio. Bale, zure entrenamenduaren ondoren. Bale. Ez dakit zer egiten dugun hemen. Ez du mediko baten beharrik. Arrazoi duzu, hobe bigarren iritzi bat. Bihar beste mediku baten gana joango gara. Baina zer diozu, Lili, mesedez? Begira, hemen dioenez, saietxeko min bat, tumore baten sintoma izan daiteke. Edo melanoma batena. Hemen jartzen du nola gizon bati hanka moztu behar izan zioten. Ja, Lili, utzi aldizkaria. Zergatik etzea entretenitzen ez dakipa telefonoarekin. Arrazoi, interneten informazio gehiago aurkituko dut. Ja ba, erne denak. Orain eraso entrenatuko dugu. Batez ere, leirek areneri egiten dizkion paseak. Orain gonen ezin da utxegin. Konforme? Leire, pasa baloi hori bengoz! Guan! Basan garaia! Ikusten! Uxi da inberdana! Kito gorkoz, neskak, segi dutxera. Arene, zurekin hitz egin nahi dut. Bueno, zu badakizu talde honen esperantza zarela. Bueno, besteak ebai. Bai, nahizuna, besteak ere nahizuna. Baina zu topera nahi zeitut.
Zutopera bat zaude aukeraren bat izan genezake. Irabazteko aukera? Bai, zea. Ridikulik eziteko aukera, horrekin konformatzen naiz. Hala, listo, guazen. Zer esan dizu? Uste du giharreko lesioa dela. Hala ere, analitika egin dit. Bueno, beste gauza batzuk baztertzeko. Eskerrak. Guain etxea, deskantsatzea. Baita, zea ere, txikitora, no? Baina itona, ez dakigu zer dakazun. Larria izan daiteke. Horrexia tipa. Ze kentzen du mehikoa lehenengo. Ardoa, aprobetxatu beharra daukat. Hala, batzen txiki. Adio. Goiz, etorri zea. Lilirekin egon nahi nuen. Bai, nik ere bai. Sorpresa bat prestatu dizuet. Deituko jozu, ea noiz datorren jakiteko? Zure aginduetara. Zergatik ez diozuzuk deitzen. Bateriarik gabe nago. Atzo kargadorea galdu nun. Aba... Tori? Bai, ni kargadorea, arkitozu. Nuntze hon? Sofan. Jota, zoratuta ibili naiz bilanekin, nun demontrutzu nun. Nik bai. Han eren etxean. Larra superastak irtena da. Baina, bueno, uste dut sakonean jatorra dela. Be, gixejo bat besterik ez da. Akabatuta dago. Zuri etzaizu inor gustatzen, ez? Ia inorez. Joder, tio. Hauko zuloan jarri dizut. Suposatzen da nire atzetik zaudela. Ez? Bai, noski? Basaia zu, ostia! Ordu erdia dara mogumen testiozuken du begirik mobil putari. Baietz, gustoko zaitut. Hoixe ba? Banoa, ez dutan euka mobida bat daukat, egiteko. Ui, eta hau? Lili, esari hemen. Arene itzali argia, mesedez. Sarean eta disko gorzarretan begiratzen ibili naiz, eta ikusiko ezue ze topatu dudan. Prest? Rene, noa zoaz? Zuri ze ostra inporta dizu. Bihar partida daukat. Ez dezu ama gogoratu nahi? Ni oso ondo gogoratzen ez beraz. Zu zera aztu dezuna. Zena ez du? Itzaren behar dugu. Zertaz? Gureaz? Ez dago gurerik. Gustoko nauzu bila, baina gauza bera esan zenion leireri. Orain desberdina da. Aha, bai. Ba, esan ze gustatzen zaizun nigandik. Ez dakit. Norki ez dakizula, nauzulako ezagutzen? Gaur bat gustatzen zaizu eta bihar beste bat. Bera bezalakoa zea. Nor bezalakoa. Nortaz ari zara?
asko gustatu zait. Bai, niri ere bai. Denbora asko zan bideo batzuk enitula ikusten. Zu dagoeneko 17 zeuden, ezta? Baina nola esan dezakezu hori? Nik ez dut sekula amaztuko. Baina ez dut behar bideo edo argazkirik gogoratzeko, zuek zauzkatet. Gu? Bai? Zuk amaren begi berdin-berdina dazkazu. Harenek aserretzen denean bekaina zimurtzeko egiten duen keinua, amak ere egiten zuen. Hola, xe. Barra egiten dezunean, bera ikusten dut barrezka. Ta, oineko zure behatz txiki politori, berak ere bazeukan. Aita, ez da polita. Super txikia eta super itxusia da. Bueno, behar bada bai. Ea bat, utzi asu ikusten. A ber, egia da. Super zatarra. Super zatarra. Kilimak egiten dizkiazu. Baina, zeitezu hemen. Lili! Itona, ondo zaude? Bai, ondo nago. Ez zintudan bakarrik ikusi nahi lotan geixorik egonda. Bada ez badari. Beno, ba, ikustezu. Ondo nago, meko iskor bat bezala. Hala, segi hoia. Venga. Pixka geixo. Jo? Ahí. Ha? Bueno, Hola. ni banoa. Txoin? Oandiko izda? Ez dezu bazkaldu behar? Partida hasi aurretik entrenatu nahi dut. Uste nundanak batea jungo inela? Bai, eskutik helduta, biribilketan eta trekitiarekin. Ez daukazu etorri beharrik, Zuen lehen partidua da, nolaz geha bajungo? Ez dakit. Agian beste plan batzuk dituzu. Hanerekin enrollatzea adibidez? Nik beteta daukat zato, Tan inmobilia kargatuta. Ahi, ba? Ez naskeatu, baina batzutan partiduak oso aspergarriak dira. Bueno, ba, orduan, han ikusiko dugu elkar? Bai. Txapelduna, txapelduna, oe, oe. Kaixo? Apa, lehenago iritsi naiz. Mutien partida ikusi nahi nuen. Jon ikusi nahi zenuen. Harengatik txoratuta jarraitzen duzu. Leire, gauza bat esan behar dizut. Esan? Zenbat aldiz esan dizun nire neba lerdoa den. Ba bai, zen irizit kobra bat egiten, ez da San Kristokeri. Beti dago lehenengo aldi bat. Ez duzu lortuko amorratzerik. Gaur lehenengo partida dut, eta gurasoak elkartu egin dira. Osak etopera nago. Jode, nora gaixua. Horrekin ere hitz egin behar dut. Txanda ematen hasi beharko. Ze kristo dago? Kobraren dantza! Kobra! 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 Jode, haze nervioak. Pirrilerarekin nabil goizetik. Ikusgarri zaudete? Ez, tanpaksak eta konpresak aldatzen ari gara. Oso barregarria. Ea, esan ditzagun esan beharrekoak. Zerbait galdu dut? Eseri. Bueno, mutilek euren partidua irabazi dute. Ea orain zuek egun ez duzuen izorratzen. Hale, intzazu alduzuena. Ze mierda itzaldia. Ni supermotibatuta nago. Larra alua. Aber, neskak. Gaur egiten dakigunean godu.
Agian irabazteko aukera gutxi izango dugu, baina ez ahaztu. Ekipoa sortzeko momentuan ere zailtasunak eduki genituen. Eta begira non gauden. Sufritu egin barko dugula? Bai, baina hemen gaude borrokatzen dakigulako. Ezin izan dutelako gurekin eta ez gehalako errenditzen. Eta hoxe egingo dugu, borrokatzera irten. Bai! Ale, kanpora denak. Neskak, animo, Bai! Aurrera! Amets, ez izun izorratuko kobraren dantzak ez da? Ni? Baizea, pasatxorra da dietaz. Uste nuen nora gustoko zenuela. Nizu bezalakoa naiz. Dena gustatzen zaizkit, eta inoret. Baina Jon denekin enroiatzen da. Bale, isilduko naiz. Pena. Ja, buelta ematen dioten biharren zatian. Oain senator. Bueno, bat sartu dizuete. Mireri izan da gehiago ez sartzea. Coach emozionala izan barko zenuke larra. Benetan zure espitzek pila bat emozionatze dute. Auspoa falta zeizue. Horregatik presioari ez diozue askoz gehiago eutxiko. Erasora pasa behar da. Baloiak denak areneri. Da punto. Konforme? Bai. Baindik ez dizkizute emaitzak eman. Ez? Duela 5 minutu behiratu dio telefonoi. Lili, egun lasai. Lasai. Nola nahi dezu lasai egotea? Zerbait pasatzen bazaizu hil egingo naiz. Bueno, hiltzekotan hilko naiz ez da. Ez dauka graziari. Ai. Lili, normala da eriotzari bildurri izatea. Baina ezin diozu bizitzeari utzi horreatik. Ez dut beste inor galdu nahi. Lehenengo ama, gero aita, eta orain zu. Nola aita? Hau ezin diozu berari kontatu, baina aneri musu ematen ikusi nuen. Bueno, musu batengatik ez duzu aita galduko? Ez? Baina anerekin ezkontzen bada... Oso azkar zoaz, Lili. Ba, atxak ez baizu ezer esan. Da, ba, ez dalako ezer seriorik. Eon. Emaitzak dira? Bai. Ta? Dena ondo. Ez dago arazorik. Kaixo. Kaixo. Zer, gustatu zitzaizkien bideoak alabei? Bai, asko. Neri ere bai. Bueno, egia esan oroitzapen ugari ekarri zizkiaten.
Horregatik hitz egin nahi nun zurekin. Ja, pentsatzen dut. Utzi egin nahi duzu, ezta? Ez, harreman serioa nahi dut. Zer? Mireiaren bideoak ikusita gogoratu nahi ze zoriontsuak ginen elkarrekin eta hori nahi dut berriz ere. Benetako relazio bat. Rollo simple bat, baina zerbait gehiago nahi dut. Bueno, bigarren zati astera doa. Venga, ánimo, ánimo, ánimo. Motoak botata utzi nago. Ara, ez zaitut aize hartzera bidaltzen nora begira daukagulako. Bai, neska. Iretzazu karkastuan. Arene? Bai, jode, bai! Kakazarra! Zer gertatu zaio? Blokeatu egin da. Eginda daude. Biziri jango dituzte. Nola kontsolatu beharko duzu? Ez duzula neskekin katatuta egon nahi. Pentsa, gorkak ere adarra jotzen dizula. Gaixoak. Beno, alza bihotzak, Lehenengo partidoa baino ez da izan. Ze kakapuska. Humilagarria izan da. Zuzu bakar bat ere gelditu, joder. Ez piztu kaka zabaltzeko ventiladorea, Zure defentsa penagarria izan da. Aikoa da! Kintxo! Zezala parta dao! Venga, segi dena dutxera. Eta gero ospatxera. Biarritzengo dugu gaurkoaz. Arene, torri. Ze gertatu da hor kanpoan? Bederatzi sartu dizkigutela. Emaitza da gutxieneko, azutaz ari naiz.
Ze gertatu zaizu? Zer ez. Esaten ezpaiazu, ezin dizu lagundu. Ez dut aurrelari jokatu nahi. Jarri erdian edo defensan. Nahi dezun tokian. Konforme. Nahi uzun bezala. Zerbait jatera joango gara? Ni gero joango naiz. Haren eritxarrengo diot. Zerbait esan nahi dit. Nora, hitz egin dezaket zurekin. Zer da? Lasaina prestatuko diogu. Horrek animatu egiten zuen partidua galtzen zituenean. Bagarkoaren ondoren gutxien pare bat egin beharko zaizkio. Peio. Bakarrik esan nahi nizun ados nagoela. Bai. Bai, ados lehen esan didasunarekin. Biarra egongo gara, bai? Agur. Agur. Ondo? Bai, laneko kontu bat zen. Ja. Arene, Zer nahi dezu? errenditzen ezaren borrokalaria zarelako. Futboleko krak bat zarelako. Barra egiten duzunean, arnazi gabe gelditzen naizelako. Eskerrak ez den askotan. Elkarri emandako musua burutik ez aidalako joaten. Ez dakidalako zer pentsatzen duzun isirik gelditzen zarenean. Eta jakin nahi dudalako zer pentsatzen duzun isirik gelditzen zarenean. Eta zurekin nagoenean, mundial bat jokatuko banu bezala nagoelako. Urduri. Badakidalako galdu ezin duen aukera bat dela. Zer da hau? Galdetu egin zenian zerratik zaitudan gustoko. Hon hemen zerranda. Ja, kendu futboleko krakarena. Egun txar batenok daukagu. Egun txarra, hilabete txarra, urte txarra, Zertan ari zara pentsatzen? nera ita bezalakoa zehala. Joan egin behar dut. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu, doan zirene. Zure lehengo taldean egundoko gola sartzen zenituen. Jakin daiteke ze Kristo gertatzen zaizu. Hemen jokalerik ikusten ditut bai. Baina ez dut ekiporik ikusten. Nik konfiantza osoa daukat ekipo honetan. Nik ez da bat ere zugan. Agun ustel puta bat zara. Ekipoak ez dauka konfiantzarik nigan. Uko egiten diot kapitain izateari. Momentu hau betiko oroitzea. Ala nostalgia del Zuretzako dena jolasa da, eta nik ez zure jostaioa izan. Zuek zeatik gauzarik importantena niretzat. Anerekin daukazun harremana baino gehiago. Isildu egiten naiz askotan, ere burua babesteko. Inork minik ez egiten. Baina orainik egin dizuet zuen min. Kontu sekretuekin. Barna jango dizkizue.